Aurkeztuko dizuegun aparatua arnas aparatua da. Zer da arnas aparatua? Arnas aparatua airea hartzeko eta karbono dioxidoa kanporatzeko duen aparatua da. Arnas aparatuaren atalak: hidrologiak, ahoa, faringea, epiglotisa, laringea, trakea, bronkioak, alveoloak, birikak, pleura eta diafragma. Sudurrogia. Airea suduretik arnasten dugu. Sudurrogietan garbitu, berotu eta azetu egiten da. Ondoren faringea doa. Faringea, arnas aparatuaren hobia da. Sudurrogietatik saitutako airea faringea doa. Epiglotisa bertan dago. Janaria eta airea bide berdinetik ez joateko balio du. Laringea. Lepoan dagoen organo bat da. Arnasetan soinu ekoizpenean eta elikagaiak xurgaketan parte hartzen du. Trakea, eraztun antzekoak dira, eta airea laringetik bronkioetara eramaten du. Birikak. Saihetsezurrek babesturiko bi organo porotsu dira. Bronkioak eta bronkioloak. Bronkioak trakeatik ateratako bi adar dira. Bronkioetatik bronkioloak ateratzen dira. Alveoloak. Alveoloetan pasatzen da gastrukia. Oxigenoa odoletik joaten da, eta karbono dioxidoa odolera joaten da, eta odoletik gorputz osoraino. Karbono dioxidoa kanporatzen da funtzio berdin egiten, baina alrebez. Nola funtzionatzen du arnas aparatua? Airea sudurretik sartzen da eta handik faringea doa. Faringetik laringea, eta laringetik trakeara, trakeatik bronkioetara, bronkioetatik bronkioloetara eta bronkioloetatik alveoloetara. Alveoloetan gastrukea gertatzen da. Oxigenoa zeluletatik doa gorputz osora eta karbono dioxidoa kanporatzen da bide berdina egiten, baina alrebez.